Proiektua mamitzen denbora luzez egon ostean, abenduan ireki zituen ateak Labore Bilbok. Kontsumo elkarteak Bilboko Santutxu auzoan zabaldu du denda fisikoa. Agroekologian oinarritutako produktuak dituzte salgai bertan. Kalitatea eta ekoizlekiko harreman hurbila bereizgarri dituztelarik. Labore duela 2 urte hasi izan martxan, pixka bat ikusita gaur egungo elikadurak izan da bene, sortu den negozioakin, erantzun bat emoteko eta beste alternatiba bat aukera bat emateko, ezta? Izan da ibilbide bat, pixkatxo bat luzea, jendea pixkatxo kontzientziatu, horretarako jardunaldi batzuk egin ziren iaz IPS-ekin batera, eta ikusi izan, behintzat, gizartean bazegoela interesa elikadura burujabetzan inguruan eta beste era batera kontsumitzeko aukera edo behintzat erosketak egiteko aukera hori izatea, ezta? Auzolanean oinarritutako proiektu bat da, uste dugulako horrelako proiektu batian, jendearen edo inguruko jendearen ekarpena beharrezkoa dela, irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, horrek ez da nahi dirurik ezin da nahi irabazi, baina bintzat horizontasunak egotea erabakitzerako orduan eta bazkideak ere bai izatea proiektuaren parte. Nire ustez, gero eta konstienteago izan behar dugu jaten dugunarekin eta erosten dugunarekin, bai kalitatean, baldintzetan, nondik datorren. Ni laborakide egin naiz gure nekazarien eta abeltzainen duintasuna bultzatzeko eta haiekin hurbileko harremanak garatzeko. Elikadura burujabetzaren aldeko apustua egin dute Laboren, bertoko elikagaiak prezio justuan erosi eta salduz. Hartara kontsumitzaileek eskura dituzte kalitatezko produktuak eta nekazariek prezio duin bat jasotzen dute. Elikadura burujabetza da, ekoizleek beraiek hautatzea, ze ekoitzi nola ekoitzi eta aske izatea ekoizpen eredu bat aukeratzeko, ezta? Eta ez izatea enpresa handien menpe. Orduan, kontsumitzailean aldetik dakaguna da, ekoizpen mota hori bultzatzeko aukera. Eta hau sortu da, ekoizle txiki horiei eta babesa emoteko aukerarekin. Gure filosofiako beste alde bat, ezta? Ekoizleekin harreman zuzena izatea eta alde heinean kontsumitzaileak eta ekoizleak zuzeneko harremana izatea. Askotan etortzen dira kanpoko produktuak eta ikusten ditugu oso prezio merkeetan, baina berez zein da ekoizpen horren prezio, ezta? Orduan guk hautatzen dugun prezio da prezio justua. Ekoizleei prezio justu bat ordaintzea eta gero bazkidei edo kontsumitzaileek ere prezio justu bat ordaintzea elikagaietan. Orduan zein da gure guk egiten duguna da margen oso txikia igo produktuei, proiektu hau mantendu ahal izateko eta ez negozio bilakatzeko. Badirudi elikagai ekologikoak modan daudela, gero eta supermerkatu kate gehiago irekitzen ari dira ekologiko etiketarekin, baina zerk ezberdintzen du Labore horietatik? Mugimendu ekologikoaren ere horrekin negozio bihurtzen ari da eta orduan alderatuta produktu ekologikoen denda batekin, hemen bertako produktuak hautatzen ditugu. Besteek adibidez, ekartzen dituzte produktu ekologikoak, baina berdin du nondik ekartzen diren eta zeinek ekoitzita dagoen, ez? Eta askotan horiek ere izaten dira kate handiek mugitzen dituzten produktuak. Orduan guk hemen egiten dugun apustua da bertako ekoizleei eta gertuko ekoizleei erostea. Horrela badakigulako nola ekoitzita dagoen, zeinek ekoitzi duen eta nondik datorren. Badago, eta batez ere Bizkaian, agroekologia inguruko mugimenduan, ekoizle asko daude eta kontsumo talde asko, azken urteetan, saskiak banatu izan direla eta banatzen direla. Eta proiektu horrek beharrezkoak dira eta egon behar dira, baina Laboren egin genuen izan zen beste pausu bat. Hau da, astean, egun batean edo bitan jaso beharrean gure erosketak, denda itxura emon eta bakoitzak alduenean eta erosiel izateko. Eta, printzipioz, ekoizleen aldetikan onarpena ona izan da. Nik uste eurek ere interesa dutela bezkatxo bat horrelako proiektuak bultzatu ahal izateko. Eta, interesa badago eta bai ekoizleen aldetik eta bai bazkide edo kontsumitzaileen aldetik.
Laboreren xedetako bat danez, bazkidei erakustea edo azaltzea produktu bakoitza nork ekoizten duen eta nola ekoitzita dagoen, produktu guztiei jarri diegu etiketa bat, informatuz, nondi datorren, nor den ekoizlea eta ze ekoizpen mota daukan produktu bakoitzak. Ketchup bat dakagu, hau gainera da proiektu bat Zeberio aldean dagoen kontzerbera kolektibo batena, eta bertan baserritarrak kontzerbak egiten dituzten, eta badaukagu kasunetan sortu da ekoizlea, nundi datorren Zeberiotik dator eta ze ekoizpen mota dakan etiketan ikusi aldugu, ez?